Flotillakideak askatu! Flotillakideak askatu! Flotillakideak askatu! El pueblo palestino elige su destino. Ibaitik itsasora! Palestina aurrera! Ibaitik... Gaur goizean indar sionistak azaldu dira itsasoan eta Global Sumut Flotillaren itsasontzien kontra eraso dute. Beste bahiketa bat izan da, berriro pirateria ekintza bat, itsasoan israeldar kostaldetik oso urruti eta ez zer esanik ez Gazako itsaso okupatuen uretatik. Eta Global Sumut Flotillatik esan nahi dugu gure lagunak aske nahi ditugula. Gutxienez 2 nafar oraintxe bertan daude preso, 6 euskaldun eta imaginatzen dut beste bat atxilotuko dutela laster, beste nafar bat. Hori salatu nahi dugu, baina aldi berean salatu nahi dugu eta jarri nahi dugu fokoa Gazan eta Palestina osoan presoek daukaten egoera lazgarria eta baita ere jarri nahi dugu azentua zionistek daukaten impunitatean eta badakigu denborarekin hori bukatu behar zaiela, mundua dagoelako zutik gaur egun eta Palestinaren alde. Nahi dugu Palestina aske bat, sionista kanpora. Venga,